Blaskadarrek baiezko eman zioten Harvardretik zetorren proposamenari. Hori bai, gauza bat argi utzi zuten. Egun erdiz egingo zuten lan Landeretan, beste egun erdia aurreko bezeroen eskariak asetzeko behar baitzuten. Diru laguntza jasoko zuten epea ezen oso luzea hasieran, albaitarinen hasi beharra zegoen lanean. Aurreneko gauza, espeziak hautatzea. Aukeratutakoen zerrendan agertzen ziren landaren hasiak estatu batuetatik Alemaniara igorri ziren, haiek ereiteko eta eredu gisa erabiltzeko, baina ez denak. Bazeuden landare ugari, exotikoak eta tropikalak adibidez, eskura etzeudenak ez Alemanian, ez Harvarden ere. Leopold Blaskari adierazi zioten horrelakoak Pillnitz errege jauregiko loratikian zeudela. Eskutukoak ziren soilik familia errealak goza zezakeen haien edertasuna. Leopold Blaskak hala ere lortu zuen baimena.